Eider, ipuinetara itzultzeko gogoa, bazten eukan? Bai, handia gainera. Bai, asko disfrutatu dut. Ipuinak idazten eta gainera jakinda egongo nintzela murgilduta ipuin liburu batean, denboratxo batez, gogo handia neukan. Eider, sentsazioa, irakurleak be nahi zuela, zure ipuin liburu bat, harrera oso nahi izan du, liburuak. Bai, egia esan gustora horrekin, ez? Bueno, badago denetarik, ez? Adibidez, novela eskatzen zidaten ere bai, bueno, ezin da beti jende guztia kontent eduki, ez? Horrelakoak, ja, gizakiok, eta horregatik idazten dut zuei buruz. Bueno, txingudiko badian, zeleko ederra, Bai. Egongo dira, kokatuta, ipuinak ingurumari honetan, baina kontuz euki behar dugu korronteak daude, lurra be segurazki ez da egonkorra, testinguru horretan harrapatuko ditugu, segurazki ipuinetako protagonistak. Bai, agertu eta desagertzen diren paisajeak daude, ez, asko aldatzen direnak, ez? Eguneko orduaren arabera, baina urtaroaren arabera, eta por supuesto baita begiratzen duenaren arabera ere. Idazleak zer egiten du? Begiratu egingo du, eta gero jolas bitartez geuri helarazi pentsarazteko kontu bat, zein da, idazlearen nahia, irakurlearengan sortzeko nahi hori? Nik uste dut, elkarrizketatxo bat sortzea dela, ez? Nire kasuan behintzat, ez? Parte diferenteak ditu, azkenean, ez? Idazlearen nahiak. Hasierako nahia da ondo pasatzea idazten, ez? Beste nunbaitera heltzea eta zauden tokian ez egotea. Ez, hori da lehenengo gauza. Eta gero, hortan barneratu ala joaten zara ohartzen, beste norbaitek irakurriko duela, ez? Ondo bidean, orduan beste norbait horrekin, ez ezaguna den horrekiko zubiak sortzen dituzu eta elkarrizketatxoak proposatzen. Ez? Eta azkenean badago, ez, elkar ulertzeko ameskeria bat, ez? Venga, guazen ahalegintxo bat itea, elkar ulertzeko, ez? Berez, bada Eider, lan eder bat horri zuri baten aurrian, bueno, zebek egiten diguzuena geuri, irakurle hori, plazer hori emateko, baina berbak hartu, jolas egin, berban ordena jarri, gauza ederrak sortu, badaukalako edertasunetik eta estetikatik bebai, honek danak, eta istorioak egin, sortze lan horren bitartez, bada lan gogorra, baina lan ederra. Oso ederra, bai, badauka estetikatik eta etikatik ere, bai. Orduan, niretzat da onda langintzaik ederrena, zesan bezua. Klandestinoki ekingo zion aurrarekin harremana izateari, Inge babesteko, ni babesteko eta hor zerbait hasiko zen, gutaz aparteko zerbait, ederra, errutinaz kanpokoa, gauza honez bakarrik elikaturikoa. Eider, dena zulo bera zen. Bai. Zuloan sartuko ditugu, pertsonaiak, ipuinak, istorioak? Bai, zuloan sartu eta gu beraiekin batera, ez? Azkenean beldurra ematen digu beti, ez? Zuloak zuloan zer aurkituko dugun eta gehienetan abentura bat izaten da, ez? Eta abenturak ertz asko eduki ditzake, ez? Orduan, uste dut ez zaiola beldurrik eduki behar, orotariko zuloei. Zulo fisikoak egongo dira, gero eta handiago egiten direnak, gainera, zuloak, zulo metaforikoak, bebai, egongo da asko fisikotik, bebai. Bai, zuloari erreferentzia zuzena egiten dion ipuina fisikoa da, ez? Zulo bat dauka izenburu, narrazio horrek, eta andre batek zulo bat egiten du bere etxearen azpian, ez? Orduan fisikotasun hori zuloa egitearena, eskuekin aztarrika ibiltzearena, zikintzearena, bidean txitxareak aurkitzearena, tresna diferenteak erabili berri izatearena, segunda zuloa
nolakoa den, zerrain nahi duen zulo horrekin, hori nahi nuen islatu, ez? Nolabait ere, zuloaren ulermena, baino fisikotasunetik. Zuloa nola ulertuko dugu? Dinot, dan hori zulo bat datorkigunien, gabezi hori, Bai. utxune hori, baina askotan guztia betetzen duen utxunea be izaten da zuloa, adierazko ditu zuloak. Adierazko ditu eta eduki ditzake, ez? Baina nik uste dut agian gehienek bat egiten dutela adiera guztiek, edo gehienek ikusten ez dugun horrekin, ez? Edo ezagutzen ez dugun horrekin, eta hori beti zaigu beldurgarri, izan daiteke iluntasunagatik argia falta delako, edo izan daiteke behin ere barneratu gabeko eremu baterako sarbidea delako, ez? Nik uste nahiko orokortua dagoela, horrek beldurra ematen duela. Eta zuloa berez, zerbait txarra dela, ez? Euskeraz ere bai, ez? Baina, nik ipuin hauetan agertzen ditudan zulo horiek uste dut badutela argitasunetik ere, ez? Sartzen da argi izpi bat beti eta barrena ikusteko modukoa. Sartzen da, azalien bezartuko da. Bai. Argitxu hori sartuko da, ze azale derra, aizpak arratek eginda. Hori da, bai. Azal horretan 6 ipuinak daude, 6 ipuietako paisajeak paisaje imposible bat sortu, ze hasieran eman dezake Hendaia dela, bizkiak daudelako ezkerretara, baina arreta pixkatekin beratu ezkero, ohartzen gara, adibidez, paper fabrika dagoela, edo eskuin aldean agertzen den etxe multzoari ez dagoela, tunel errepide hori pasatzen ez den bezala, eta barrez, orduan hori egin zuen. Konturatu gabe egin zuela esan zidan, laioztasun hori, ez? Ikusten da itzala, ez? Egongo balitz bezala, ez? Orduan nik hori eskertu nion, eta zantzian nahi gabe izan zela, ez? Ez zuela presente auki genuen hasiera-hasieratik eguzki laranja bat egongo zela zeruan hori bai. Laiotz hori ez delako ezerrain argia, bez? Hori da. Azkenean, egunerokotasuna dau. Eider esan dugu, Andre bat da protagonista eta ipuin danatan. Andrak izango dira protagonista. Adin bat izango dute gainera, ipuintxu baten kendute gazti hauek izango diena, eta zuloa egiten da bilen Andrie 30etan edo ibiliko dela sumatzen dugu, baina beste danak emakume helduagoak izango dira, azken ipuinekoak emakume helduak izango dira bebai. Emakume horien egunerokotasuna, zenbat gauza egiten dituen emakume batek egunerokotasunean, eta ez da guain argi kontue, eta agian hori dabe bai, ipuinetan ikusten dana, ez da? Bai, nik uste dute badagoela bizitza ezkutu edo isil bat, ez? Daramagula emakumezko askok edo persona askok, esango dugu, ez? Nire liburuan emakumezkoa dira, zuk esan bezala, eta isilean eramaten den bizitza edo azpibizitza hori, azalera ekarri nahi izan dut ipuin horien bidez, ez? Esatezuna, ez? Hain dago kajoietan sartuta zer egiten dugun, eta zer dakigun egiten, eta zertarako garen onak eta zertarako ez, baina azken batean, Andre, bezakit, etxeko Andre batek esan dezagun, baki programatzen. Ez ordenagailu bat, ez, baina gauza asko programatzen daki, produkzioan, ez, telebistan gaude, oaintxe, produkzioan... Honenak dira. Baina naturalki, eta ezinbestean gainera, ez, badaude doai asko domestikotu direnez, ez direnak azalera ekartzen, oza, oiei buruz egiten, ez. Orduan, parte hori oso interesantea bizitzaren, jendearen isilpeko guztia interesatzen zait. Nera irakurketa proposamena da El poder de la hora. Oso liburu klasikoa da, nik uste jente askontza dira ezaguna, baina ingot aukerak eta apur bat ikusten dutelako gaur egungo gizartian izan aldala liburu bat asko lagundu aldauena. Apur bat Eckhart Tollek iken dauena berba da, gure ego horrek eta gure pertsona eta izaki izatearen parte horrek nola
eruaten dozkun bizikiera modu txar baten, sufrimentu askorekin. Eta hor proposatzen dau irtenbide asko, sufrimentu horren aurrian. Orainan enfokatu, observadore hori, barruko testigu hori martxan jarri, gure mekanismo horrek pixkat begiratzen hasi, gure pentsamentua begiratzen hasi, eta aldan egian, orainean enfokau pentsamentu horretatik irteten joateko, Orduan da lan sakona, baina nik uste dauela oso ondo azalduta, eta azkenean bihurtzen dela liburu hau norberaren espilu moduan. Ni bintzat irakurri duten aldi guztietan, sentiu dut, hori dauela, neri buruz berbaka, hitz egiten, norberaren esperientzia dauela justo liburu honetan labur bilduta, eta irteera bebai. Horregatik nire proposamena da apur bat hori, jentiari zabaldu, behar bada baliagarri izan aldalako pertsona askorentzat. Liburu garaikidea, esango dugu, zein narrazio, apurtxo bete ider nundik idazten duzun, esan dugu arrakala horietatik, edo zer dagoen ikusi nahi horretatik, zulo hori nondik datorren ikusi nahi horretatik, urtiek pasatzen da biltzeselako bebai, eta suposatzen du sortzaile moduan be. Belduleku horiek edo behar dira, baina garaikidea liburua, esate baterako pertsonaia horiek bebai, iruditzen zait, guztiak ez direla konformatzen, eta hori gaur egun oso ausarta dela. Agian horrek ematen die indarra bebai. Ez naiz konformatuko banintz ipuina amaituko litzateke. Bai, azkenean interesatzen zaida asko, gure bezalako herri batean, gure bezalako hizkuntza batean, etengabe ari gara dena aztertzen. Guk naturalizatuta daukagu, baina daukagu geruza ideologiko izugarri handi bat, nahiz eta ez inun militaktu, ez izan aktivista, edo inkluso inungo alderdiri botorik ez eman. Baina etengabe ari gara pentsatzen, gure egoera anormalagatik munduari buruz. Baina askotan egiten dugu termino izoztuetan edo maiztuetan. Baina ikuspegi hori, mundua aldatzeko nahia edo ez bakarrik aldatzeko nahia, baizik eta munduaren akatsak ikusteko gaitasun paregabe daukagu euskaldunok, esaten dudanean munduarena, ari naiz auzoko akatsak, edo herrikoak, edo lehendakariarenak, edo alkatearenak, edo lagunarenak, daukagu toki paregabea horretarako, txarrerako ere bai, Orduan, hori ekarri nahi dut, baino elkarrizketa natural eta egunerokoetara, Alegia badago niretzako geruza politiko intimo bat ipuin hauetako dialogoetan ere, eta niri hori interesatzen zaitez. Naiz eta izan bi neska nerabe reggaetoia entzute dutena protagonista, hor, beraiek badaukate mundu ikuskera bat, badakite zer egiteko gai diren, nundi datozen horrek zertarako ematen dien aukera, zenbat zabaltzeko hegalak, alegia ez dute sinisten adar unikornioetan, ez dakit nola den euskeraz, politikotasun hori badagoelako, politikoa zer den, fokua jartzen gabiltz, azken urtietan, jende asko gizartean, eta esan duguna, Euskal Herrian bagabiltz horretan, zer den politiko esaten bebai, eta intimo eta pertsonala segurazki politikoa dela bebai, segurazki ez, politikoa dela bebai, badagoelako horretatik, pertsonaia hauek, historio hauek, Euskal Herritik kanpora ezberdinak, izango lirateke, esaten zabiltzena, Euskal Herriak lekuek zein dar duten, gainera, apurtxo bat esaten gabiltzelako Endaian kokatuta egongo die, Irun Hondarribi, Bordelera joango da ikasten euretako bat, Errenterian egongo dira beste batzuk, Tailandian oporretan egongo dien euskaldunek, euskaldunak izatiek ematen die zentzua, pertsonaia hauei, eta gerortik abiatute ja idazten duzulako eider eta ja Euskal Herritik kanpo be asko irakurtzen zaituzte. Orduen, zelan kudeatzen da hau sortzaile moduen bebai? Lehenengo parteari erantzunez, niretzako paisajeak, lekuak, ez paisajeak. Paisajeak ere bai, asko markatzen du. Azkenean, zu paisaje bati begiratzen diozunean, paisajeak ere zu begiratzen zaitu eta zu transforma zaitzak, ez? Orduan,
hori seguro paisajearena, non idazten dugun, zein tokitan idatziko da modu batera edo bestera, eta lekuak are eta gehiago. Eta nik horri garrantzia handia eman diot beti, oso presente eukidet, leku honetatik idatzi nahi nuela, leku hau da Euskal Herria orokorrean hartuta, batzuetan Hendaia, beste batzuetan hemen dago Irun, Hondarribi, Errenteria dago, Donostia ere badago, zonalde hori, eta nik uste dut baietz personajeak oso leku honetakoak direla. Hori nola izango den irakurria? Ezakit, pentsatzen dut bidean gauzak galduko direla, itzulpenarekin. Itzulpenarekin ez irakurtzen duen horrek ez dakienez leku hori nolakoa den benetan, baizik eta ezagutuko du personaje hauen bitartez, edo turismoa egitera datorrenean, edo hemen denboralditxoa pasatzen dituenean, baina hor zerbait galduko da eta erantsiko da, diferentea izango da. Baina niretzako naiz eta liburuko personajeetako askok euskeraz ez jakin, burruka hori, euskaldun izatearen burruka, gaur egunean, oso presente dago eta oso importantea da nire literaturan. Azken liburua paperean, Marko Zapiainen Txillardegi hizkuntzalari izan da. Txunditu egin hau. Trenean irakurri du, trenean irakurtzen dena ezberdin irakurtzen da. Ez dakit zergaitik hondartzan irakurtzen dena ere, ezberdin niretzat non irakurtzen den garrantzizkoa da. Trenak maite ditut, harritu nau. Liburuak, hau ere ausarta da, mamiaren aldetik itzela, Txillardegi maizutzat izan dugunok hizkuntzan, eta batez ere hizkuntzan, ni maizutzat izan nituen Txillardegi eta haien liburuak, eta gero azken aldera egiten dituen gogoetak eta erakusten duen Txillardegi ez usteko hori, aurretik egina zeukan Txillardegi eta Tximinoa eta Markos ezagututa, Markosek garunetan sekulako eskifaia dauka. Nik oso gogoko ditut biografiak, eta badaude biografia zoragarria daude, Picassorena, Richardsonek egin duana, edo zenbait filosoforena, Nietzscherena egin zuena Neamasek, edo mordo bat edo musikoetaz, bajetaz, edo rockero zenbait musikoetaz dagoena. Nek berezik esango nuke Jankelevitzek dauka Rabeletaz biografia bat niretzeko harribitxia da, Rabel beste gabe. Eider Rodriguezen eraikuntzarako materiala aukeratuko nuke. Hasiera niretzat oso zaila izan zen, oso galduta sentitu nintzelako. Ez nulako oso ondo ulertzen idazleak nora eraman nahi nindun, baina konturatzerako liburu erdian ere edo konturatu nintzen bertan nengola, idazleak lortu zuela ni giro horretan sartzea eta hortik aurrera erabat gozatu nuen. Aitaren aldamenean nago, iktus unitateko gela berezi batean. Banaka baino ezin gara sartu. Inoiz etzaizkio jendetzak gustatu, etzaio inporta izango, eta guri ere ez. Gero, geuse unibertsalak segurazki danok konpartitzen ditugunak amaitik kanpo bai, ez dugu esango krisis existentzial hori, baina badute emakume hauek momentu baten, da pertsonaiak eta egoera konkretuak daude narrazioetan, zein narrazio izango dira, luzetxo hobek, normala baino? Bai. Hala da, denek daukate erorketa bat, baina, klaro, azkenean gatazka bat behar duzu, testu bati ekiteko behar duzu zulo bat, Orduan, batzuetan da krisi existentziala, batzuetan da, bikote harreman luze batean, maitasuna zer bilakatzen den bere buruari galdetzen dion emakumezko batek
zer senti dezakeen, ze bide aurki ditzakeen hortik ateratzeko edo ez, uste dut oso gauza arruntak direla, ez? Baina ez dugu hainbeste hitz egiten eguraldiaz, bai, etengabe, ez, ari gara, inkluso politika maiuskuloaz ez, baina horrelako gauza hain importante eta eguneroko loa asalda diezazkiguketen gauzez, ez hainbeste, ez da uste dut, liburu guztia dagoela horrelako gauzez josita, ez, heriotza, nola hilko garen, nola nahi dugun hil, bueno, ezakit, seme-alaben kontua, zer diren, nola lotzen gaituzten seme-alabek gure bikotekideari, munduari, zer garen hoie gabe, zer garen hoiekin, zer espero dugun haien gandik, bueno, gauza, esate dizut oso kotidianoak direnak, baina ez ditugunak hainbestetan sozializatzen. Baina permititzen diogu geure buruari sentitzi ebe bai. Segurazki orain arte, bai, ezkutuan joan da, edo kasurik ez eginda, errezagoak komila artean izango litzateke guztia, bueno, bazo-bazelako. Zuke orkatilea apurtute mazun oporretan, eta opor guztietatik kanpo geratzen mazara, mina bada oso fizikoa, ipuin horretan dagoena, baina konturatzen esten zera, zer egin ezaket? Sentsazio hau ezin dira azurrak soldatu, oso gogor dagoelako panorama guztia, harreman guztia, baina, bueno, pentsatzen du horretan protagonistak ere bai, errezena izango litzatekenien, bueno, segi, eta familia badaukat, eta seme badaukat, eta aurrera noa. Bai, hori da, ez, baina batzuetan, adibidez erorketa fisikoa dago, ez, benetako erorketa badago, eta orkatila apurtzen du. Zer gertatzen zaio, gelditzen dela bere gorputzean atrapatuta emakume hau. Segurazki ordura arte ez dio behar besteko arreta eskaini, hain ondo aipatu duzun zera horri, ez? Baina, momentu hortan, nun geratzen den bere buruarekin bakarrik eta bakarka, ez? Sentitu, minari esker gainera, ez? Sentitu beste ezer ezin du egin, ez? Da horrek nora garamatzan, zulo horrek nora garamatzan, mundu harrigarrietara, esango nuke. Pertsonaia batek esaten diolako, gorputzak geratzea behar duenean zuzaitzi gertatuko zan, segurazki, istripori bai, gorputza batzutan geratu behar duelako, baina eskara geratzen, deskaranin geratzen denpora aurrera doa, eta guztia aurrera doa, eta momentu baten arna sartu eta begiratzen diogunean, begiratu nahi ez diogunari, orduan agertzen dira zulo horiek, dinot, danok ditugunak, batzuk handiagoak, segurazki da bestatzuk txikiagoak. Nik uste baietz, ez, azkenean da eskerrak, ez, hortik ere arna sartzen dugulako, ez, zulo txoietatik, ez. Ero, aipatzen duzun hori oso importantea da, ez, abiadura, ez. Ze abiaduratan bizi garen, ez. Nik uste dut, ipuina hortan genero privilegiatua dela, patxara bat eskatzen duelako, bai idazteko orduan, ipuin mota batek eskatzen du, ez, ondo pentsatu beharra, ez azkar jun beharra, ezin azkar jutea, ez narrazioan, eta irakurleak ere patxara batekin irakurtzen ditu, ez da novela bezala, ez, segunda zen novela noski, baina irakur dezakezula arrapaladan, ez, ipuin liburu bat ez. Eta horrek ematen du aukera, hain zuzen ere, gauza oso txiki, minuskulo, miniaturazkoetan, arreta ipini eta hor, eoteko begira, ez dakite, txantxo horri, malutatxo horri, hautspin porta horri, balitz bezala, galaxia oso bat, ez? Eta hala da. Eguzkia sartzen den marrazkiari begiregon, ia zer gertatzen den, teia zema beratuko digun, marrazki derra daukagu geupe hemen. Eider, egin duzu alegina, zeupe bai, horri guztiari begiratzeko, esan duguna, detaile guztiei begiratzeko, ze idazketa, ariketa dagoen, baina eskatuko diguzu bai, irakurleoi, sartzeko, esan duguna, apurtxuet luziauek narrazioak izan da, ematen duelako testu inguruaz jabatzeko aukera, usain bat hartzeko, pertsonaien nortzut diren jakiteko, noiz hasten da ipuin bat, noiz amaitzen da ipuin bat, eta liburu honetako ipuinak, zergaitik etorri dira, horrela, egitura honekin?
Egitura, batetik, niretzako litzateke oparik handiena jendeak soseguz irakurtzea, eta hartzea denboratxo bat, eskaintzea testuari, liburuari, hor uste dut ateratzen dela ipuin bakoitzetik onena, azkenean irakurleak asko eman behar dio ipuin hauetako bakoitzari ere, piztu dadin, nolabait ere sugarra. Eta gero, ez dira etorri, ez daude idatzi nituen ordenean noski, lehenengo ipuina lehenengoa izango zela, nahiko argi neukan aurreko liburuan, aurreko ipuin liburuan, Bihotza handiegiatik. Bai, hori da, personaje horiek errekuperatzen ditut, baina 7 urte beranduago, zer gertatzen zaie personaje horiei, ez? Orduan, horrela nahi nuen hasi. Erabat hasi eta buka da ipuina, ez du zertan aurrekaria ezagutu, Bihotza handiegia irakurtzezunean zertan ezagutu behar ez duzun bezala, ze pasa zaien horiei, ez dakigu, ez, azkenean. Eta horrekin hasi nahi nuen, eta bukatu heriotzarekin. Pixka bat, edozein izaki bizidunen linealtasunari jarraituta, egin nahi izan dut ipuin liburu hau ere, azkenean bada pixka bat izaki bizidun bat, ipuin liburu bat. Badagoelako koherentzia hori, eider 2 hamarkadatik gora ja, eta batez be zure ipuin liburuak eta jarraitu dugunok, badau, kronologikoki joan da, bizitzan joan garan moduen, borrelako evoluzio bat, baina nabaritzen da zeu zarana, orain zeure aspaldiko liburu bat hartute be zeu zauzelako, eta liburu honetan be, ze ipuin ezberdinek euren artean esaten duguna, aria zein da ipuinen artean, zeuk idatzi dituzula. Ezakit, Eta nabaritzen dala. Duela 20 urtetik gora argitarandu duela nire lehenengo liburua. Eta idatzi, oain dela 25 urte idatzi nuen, horkon lehenengo narrazioa. Orduan pentsa, zenbat bizitza erdi baino gehiago daramat idazten da argitaratzen, ez? Idazten, orduan asko aldatu naiz, baina bago zerbait, bultzatzeran araman zerbait, ez dena aldatu, baina ez aldatu, ez da lotuta hitzen erabilerari, edo gramatikari, edo gaiai baizik eta da lotuta jolasari. Eta nik sentitzen detena, adibidez liburu hau idazten aritu naizenean ez, etengabe, baina txinparta hori, pixka lotzen hauena, literaturari, hori umetatik sentitzen dudan zerbait da, jolasean ere sentitzen nuen zerbait zen, eta agian hori izan daiteke, bizitza, besteren bizitzak imaginatzeko, edo imaginatzeak ematen didan poza, edo ez dakite zer dan estimulo hori, uste dut hori dela nire motorrik handiena. Arrasaten bibliotekari lanak egiten dituena, eta orduak eta egunak liburu eta irakurleen artean igarotzen dudan arren, askotan sosegua eta lasaitasuna behar dut indarra bereskuratzeko eta bakean sentitzeko. Kendu, aspaldi txikitatik neukan arantza bat taratzen lagundu dit, oroitzapen geruza bat ere kentzen lagundu dit, eta eman lagun eta dizkiden askoren eskerritzak eta adierazi eziniko barne postasun bat. Aspaldi kili aldizkari nazionalista, ez dakit nola etorriko zen gure etxera, baina TVOa formatua zuen eta hortik aurrera eskolako testu liburuak eta gogoan dut, behin 10 urtetik aurrera ero herriko liburutegian Enid Blytonen bildumak irakurtzen dituela. Esango nuke etxeko girua, etxeko lana dala funtsezkoena, eta hori ez balego, nire kasuan adibidez, eskola dala bigarren zutabe garrantzitsu bat,
eta ikusita hezkuntza sailaren utzikeria eskola liburutegiak direla eta udal bibliotekak gara 3. hanka potolua. Ematen dit, heziketa literario anitza eta zabala, eta azkenien zure eskuetatik liburu asko pasatzen direzelako. Ematen dit, sortzaile interesgarri batzuk ezagutzeko aukera ere, eta gauza asko ematen dit, egunero ematen dit gauza ederrak. Aste honetan, Maria Azul Landa lagunak eta idazleak egin didan Txan Fantasma liburuaren berrargitalpena dela eta eskaini didana, berak oparitu didan eskaintza hau da, eta zumea, baina politxo dio Azul maitagarriari bidai luze honetan, txanen lagun fin-fina bere hitzekin eta bere liburuan bertan. Hori gure ofizioa kontutan izan da, bibliotekaria izan da, ez da zaila ez, liburu asko on dauzkagulako eskuartean. Eta horretaz aparte, lagun eta irakurle zorrotzen gomendioak jarraitzen ditut, eta aldizkari espezializatuetan datorrena, zuen programa ere, aukera asko daude eta horietatik edaten dut. Gaur, orain eta hemen daukadan liburua Arkaizkanoren azkenengoa da, Silueta, eta bihar etxi beste bat izan daiteke, baina egun hauetan honekin nabil eta benetan liburu bitxia da, artefaktu literario bada, eta berak berezkoa dituen umore eta ironia fino errekin zipristinduta. Zer hori bebai, geu aldatzen goaz eta zuek idazle moduen profesioa jasotzen ari zarete eta hobetzen zoazte da, eta aldatzen bebai, baina bada askotan bihotzandiegiarekin izan zen apurtxu bet ze ikusgarritasun hartu zenuen danon artien eta apurtxu bet lehen zure irakurle ginenok zabaldu zen asko eta danak eider irakurtzen nahi bihotzandiegia eta basan gauza nik esaten nuena irakurri kronologikoki. Gustora basabiltz iritsi ona iristeko bide bat egin duzulako, etortiko nabe badau, beste bidetxu bet, esaten gabiltzena, tartien gauzasko pasatu direlako, asko ustu zeralako zeue bai, eta beste zeo zer idatzi behar zen, eta barriro ez dakit zerotik asti izan dan, ariketa hau, sentsazioa ustuta etorri zerala, eta barriro indar hori eta esan duzuna, ilusio hori hartu, bestien bizitzetan sartzeko? Bai, tartean egon zen eraikuntzarako materiala, novela hau ez, azkenen aitaren eriotza, doluari lotutako novela hau, ez daukan zer ikusirik honekin, eta gogo handian neukan, eremu autobiografikoa utzi, eta hori ezinbestean idatzi nuen liburu bat izan zen, edo nik ala bizi izan du, kariño handiarekin gainera, baina ni ipuigilea naiz edo fikzioa da nire esparrua, nire joko zelaia, eta gogo handiarekin bueltatu naiz, eta dagoeneko ari naiz ere joko zelaia hortan gauza berriak sortzen. Ez da bidean, diozuna, gauza asko gertatu dira, aldatu gara, mundua ere bai, gurekin batera, eta baina badago zerbait ez, beti hor gelditzen dena, eta asko aldatzen dena, orduan, kombinazio infinitu horietako bat da liburu hau. Gero zema gustatzen zaigun bebai, idazleren bat egongo dalako, ahate bihotzak probatuko dituena, oso bihotz zalien nahi ni, baina behiarena. Ahateena probatu barik, baina hemen probatu beharko. Eta horrelako ipuinak eta horrelako pertsonaiak dauzenien oso arreta handiarekin irakurtzen ditu danok bebai, bilustearik eta hori esaten gabiltzena, sortzerakoen eskatzen duena profesioak bebai, ez da? Bai, justo aldiozi ipuin hori, ahate bihotz ipuinan badago parte autobiografikoa, badago jolas bat, ez? Kasu honetan autofikzioa esango nuke dala praktikatu detena, ez? Eraikuntzarako materiala, nik kontatzen dut nire aitarekiko harremana, 40 urtean zehar,
izen abizenekin, berak bere izena zeukan, nik nerea, nire seme-alabak, hori ez, orduan. Horrezago tramparik eta autobiografiarekin lotzen da. Hau aldiz autofikzioa da. Eta egin nahi izan dut jolas hori, zeren eta agertzen da personaje batek aipatzen du ez, beraitari buruzko novela ari dela idazten, eta bueno, hori ez, azkenean irakurleok eta gurea bezalako herri txiki batean beti daukagu joera, ez, bilatzeko benetako, hau, nor izango ote da, ez, hau, da beste ezaki zer, ez, da horrek daukan arriskuarekin eta jolas partearekin, hori dana kontuan hartuta, idatzi nuen ipui hori, ez, pixkat ere izaera atzera behirakoa eduki lezakena, ez, egiten duelako erreferentzia novela, idatzita dagoen novela bati, ez, egiten dira. Argi dago, ja liburu eskuartean daukagu eta jendearen gustukoa izan dela, oraintsu gainera, berriako irakurleek ere aukeratu dute, libururik ederrena edo urtekue, olaien ziarten diskue be bai, zeure liburuarekin batera. Jendearen gustukoa da jendeak hitz egiten du liburuari buruz, baina jatzean utzita, Eider, bazabiltz, idazten, beka bat ere jasota, horre lan bat daukazu erakusteko beste novela batekin, gauzasko idazten, gauzasko egiten, zeure lanbideaz gain, zelan zauz momentu honetan, zenbat gauzarekin eskutan? Oso ondo nago, oso esan dut ondo nago, ondo nago. Ez ditzagun jainkoak tentatu. Eta bai, ari naiz irakasle lanean, gustora, eta nuen liburu hau bukatu eta bukatzarekin batera, bukatu nuen baita ere novela baten lehenengo bertsioa. Zeina utzieten ozkailuan, ez dut utzi ozkailuan, zeuzkitan dago zer ateratzen den hortik, Lugorri. Utziet eta guain berriro helduko diot, eta horretaz gain, ari naiz ere ikusentzunezko txiki batekin lanean, eta beste proiektu, gauza gogo handiarekin nabil egia esan, ezakit, bauka denbora falta, presari gabe idaztea gustatzen zait, ala ari naiz, baina bai, egia esan, badauzkat gustatzen zait eukitzea proiektu asko aldi berean, naiz da igual batek nagusitasuna eduki, baina batekin aspertzen zarenean edo ezin duzunean beste batera pasatzen zara eta elkarrelikatzen dute, ez? Orduan, nire bizitzaren parte handi bat da idazketa eta literatura eta horre oso ondo nago. Basauri, Gasteiz eta Arbizuko jatorrizko biztanle sosdunak dira eleberri beltz honetako pertsonaiak. Umorea eta divertimendua ziurtatuta dituzu. Iraganaren itzala, nortasun prozesuak eta etorkizunaren promesa dira liburu honetako 3 ipuinak lotzen dituzten elementuak. Paueko Le Réveil Basque aldizkariko kazetariek 19. mendearen amaieran euskaraz egindako lanetan oinarritutako kazetaritza lana. Askotan pentsatzeut edo gerozta gehiagotan pentsatzeut ze arraroa den hiltzorian dagoen hizkuntza batean idaztea, ez? Hilkanpaien erdian, hilkanpaiak atzean dituela zerbait berritzailea egin nahi izatea edo zerbait garaikidea anakronikoa bilakatzen da. Baina, handi gutxira pentsatzen dut ez oten bizitza bera ere heriotza entretenituta mantentzeko zera bat, ez? Eta liburu bakoitza ez ote den heriotzai botatzen diogun haragi puska odoltsu bat ua etorri bitartean pake pixkat eduki dezagun.